Buruko osasunaren munduko eguna dugu gaurkoa, urtero urriaren 10ean ospatzen dena, hain zuzen ere munduko osasun erakundearen arabera, 4tik batek izango du buru osasuneko arazoren bat bizitzan zehar. Horregatik, gaia biztaratzea eta bitarteko gehiago eskatzen dituzte arloko adituek. Jakina da, 2 urteko pandemiak aldez alde gurutzatu duela gizarte osoaren bizimodua, bizkortu egin ditu krisi ugari eta azaleratu beste hainbat. Herritar denek sufritu dituzte osasun krisiaren ondorioak, baina kolektibo jakin batzuek bereziki pairatu dituzte izurriak berekin ekarri dituen aldaketak. Adingabeena da horietako bat. Adituek ohartarazi dute, gora egin dutela elikadura nahasmenduek, autolesioek eta depresio kasuek. Izurria ez da izan faktore bakarra, baina aditu askok ez dute zalantzarik balantza alde batera desorekatzeko aldagai funtsezkoa izan dela. Azken urteotan osasun mentalak lekua irabazi du agenda politikoan eta sozialean ere. Pandemia tarteko ura zaintzeko beharra aldarrikatzen dituzten diskurtsoak biderkatu dira, baina baita osasun mentaleko arazoak ere. Gurean, Iban Onandia, psikologo klinikoak egin du buru osasuna hizpide azken urteetako balantzea entzun. Ikusten dugu, gero eta gehiago sintomatologia, adibidez elikaduran dela eta, baina ez dugu ikusten plan nazional bat, ez dugu ikusten ez dara bertakorik, ez dara. Adibidez, hori ez, gurekin inoz ez direz bildu eta profesionalekin ez direz biltzen Eusko Jaurlaritzatik, adibidez, edo gobernu nazionaletik, ikusteko ze premia deko guzen eta zelan aldo guzen errekurtso horiek areagotu, ez. Eta azken finean, batatzen dena da zer da, osasun mentala ez da fisikoa bezain garrantzitsua, gutxienez nozio aldetik, gutxienez sozialki. Laster helduko diogu bueltan buru osasunaren gaiari, lehenago baina bada beste lerro bururik. Izan ere, eguerdiko magazinean Jonander Egaña elikaduraren klusterreko zuzendaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Inflazioaz aritu gara berarekin, erosketa saskia nabarmen garestitu baita azken hileetan, bada horren arrazoiak izan ditu hizpidea di. Igeztik ja ikusten genuen, energiaren prezio eta goraka zikoala. Eta, gerrakin, dana egin da lurrera joan, ez da? Orduen, atzean dagoena da, energiaren garestitasun hori, gazaren presioa, eta horrek, eragin handia dauka beste negozio guztietan, ez da? Lehen sektoreari begiratuz, energiak presio alto izateak, ongarriak egiteko behar den energia, garestitu indanez, ongarriak garestiagoa dira. Kasu askotan, ez dira rentableak. Bestetik, elikagaiak aipatuta, udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat mahastigintzan urteroko usta, espero zutena baino lehen jaso behar izan dute aurten, eta horrek baditu ondorioak Arabako Errioxako upategietan. Esti Besa Sánchez, Kandido Besa upategiko jabea da, eta Josu Martínez de Caña zintzo upategikoa, urren ez urren. Kolorea, aziotasunean eta nabaritzen da. Azkenean ez da izan zera prozesu normala. Txikiagoak izan dira eta pisu gutxiagokoak, orduan murriztu egin da pixka bat usta. Sorpresa bat eraman dugu, ze oso kezkatuta eta beldurtuta geuden. Aber aurtengo mahaztiak nola konportatuko ziren, zein motatako kalitatea izango genuen, eta egia esan sorpresa bat eman digu mahaztiak, ze gogorra den landare hori. Asteburuan gertatu direnei begira aldiz, aldarrikapena eta ospakizuna uztartuta jendetza elkartu du Sarek Donostian larun batean. Nabarmendu duenez, mugarri berriak lortzeko gehiengo sozialak eta politikoak batera jardun behar dute giza eskubideen alde. Ignacio Oyarzabal, Sareko bozeramailea. Goiz-goizetikan, azken kilometroak egite orduan jende pila bat bildu zen bulebarrean, eta ondoren ja pio dozen jende pila bat zegoen manifestazioan, da horrargi erakutsi genuen, horrendikan jendartean lehentasunezko arazo bezala ikusten dela urruntze politika horrekin amaitzea. Oraindik ere 37 preso Espainiako kartzeletan egon da, denak Euskal Herrian egotea nahi degula, eta garbi esateko ere legeak dion bidetikan presoen etxeratze prozesu hori parez pare iriki behar zaiela, salbuespen legedi hori bertan bera utziz, eta gradu progresioen ibilbidea oztoporik gabe egiten utziz.
Eta Donostiatik Iruñara herritar talde batek Iruñeko Aintzinako Komisaria eta Guardia Zibilaren koartela tortura zentro bezala izendatzeko ekimena abiatu du. Frankismo eta trantsizio garaian torturatuak izandakoak, elkarte memorialistak eta historialariak batu dira. Egia osoa izeneko ekimenean. Hala, tratu txar eta torturako zentroak memoriatokitzat ofizialki deklaratzea gura dute Nafarroako memoria historikoaren tokiei buruzko legea aintzat hartuta. Entzun jarraian Imanol Satrustegi historialaria. Badago aukera, errepresioa edo giza eskubideen urraketak gertatu diren tokietan, toki horiek memoria gune bezala izendatzeko, errepresio hori diktadura guztian zehar izan zen, baina baita ere transizioan zehar. Nafarroako gobernuak bere txosten horretan errekonozitu duen bezalaxe. Eta lerroburuekin bukatzeko, kulturan Hernaniko udalak Ariak izeneko zine jaialdiaren lehen edizioa aurkeztu du. Azaroaren 3-tik 13 bitartean, 13 film eta dokumental proiektatuko dira Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Jatorri eta gai desberdineko lanak egongo dira bertan, ikusgai Xabier Lertxundi Hernaniko alkatea da. Guk zinemaldi honekin fokua, giza eskubide urraketa horien aurrean ematen dian erresistentziai eman nahi dieu. Erresistentzia antolatuei. Eta hortik dator zinemaldi honen izatea eta izenare bai. Gabon, gauza korrela iritsi da egunak utzi digun argazkiari heltzeko unea. Aipatu legez, buru osasunaren nazioarteko eguna dugu gaurkoa. Bada Gasteizen prebentzio eta sentsibilizazio kanpaina martxan jarri dute urriaren 10ean Karietara. Haurretan erabeen buruko osasuna zaintzeko xedea, zenbait hitzaldi eta jardunaldi antolatu dituzte eta psikologia eta soziologia arloko adituek eskainiko dituzte besteak beste. Osatu zaitez, onartu, baloratu eta eraldatu zure buruko osasuna lelopean, kanpainak helburu nagusi du buruko osasuna zaintzeko bizi ohitura onak berreskuratzea. Haurtzaro eta zenitarte zerbitzuak aurkeztutako datuen arabera, koronavirusaren eraginez adingabeek bizitzarekiko zuten gogo betetzea jaitsi egin da, aurreko ikerketekin alderatuta. Oso itxia izan naiz beti, eta gaizki edo amatatuta negoenean ez naiz konturatzen eta ez dut pertsonei esaten. Laguntza handia ekarri zaidana izan da nire lagunekin edo nire zirkulo zerkanorekin hitz egitea eta ulertzea jendea dagoela zugaz eta ez daudela bakarrik. Egoera horri aurre egiteko kanpaina hau diseinatu dute. Urriaren 10-tik abendura arte hainbat ekintza eta jardunaldi antolatu dituzte. Besteak beste, urriaren 14an, kontuz nortasuna eraikitzen jardunaldia izango da, eta zeinbait profesionalek zuzenduko dute. Familia eta lagunak funtsezkoak dira prozesu honetan, horregatik animatzen zaituztet, zure lagunei eta familiei kontatzera, eta gauzak ez direla guk pentsatzen dugun moduan, eta denok daukagula gaizki egoteko eskubidea. Halaber, ikastetxeei zer ikusten dut, zer egiten dut tresna virtuala eskainiko zaie 12 eta 17 urte bitarteko nerabeen ongizate emozionala eta erresilientziaren eraikuntza lantzeko. Helburua ez beharrei modu osasuntzuan aurre egiteko beharrezko indarguneak identifikatzea da, bereziki zaurgarria den etapa horretan. Mundu osasunaren nazioarteko egunaren arira, Iban Onandia psikologo klinikoarekin hitz egin dugu. Gizartearen argazkia konplexua dela adierazi du, baina haurretan erabeen osasun mentala bereziki zaindu beharrekoa dela aipatu du, zaurgarriak direlako. Era berean baliabide eskasia salatu du Europak gomendatzen dituen psikologoen laurdena, baino ez dugula nabarmendu du. Horrela aritu da eguerdiko magazinean, Leire Rega daslankidearekin entzun.
Aipatu dugu, ez da, osasun mentalak geroz eta leku gehiago izaten ari duela, arlo sozialean, politikoan ere, baina ura zaintzeko beharraren aldarrikapena biderkatu denin ia bertsuan egin dutela ere osasun arazoak gora egin dutelako azken aldian, batez ere komentatu dugu aurretan erabeen kasuan, ez da, zin da argazkia azken hilabete eta urteotakoa? Argazkia oso komplexua da. Azken finean, pila bat gauza dauz hemen, ez? Tertuliano baita ere komentatu da bide batzu, baina badauz beste asko baita ere. Egia da, nabarmendu egin dela osasun mentala eta osasun mentala erabiltzeko premia baita ere nabarmendu egin da, baina horrek egiten dauna baita ere eskutatu egon delako osasun mentala eta estigmatizatuta egon delako, baina horrek egiten dauna da baita ere eskutatu eraberien sufrimendu batzuk, ez? Ezkenien danok txarto gauzenez, edo azken aldien modan dagoenez txarto egoti osasun mentalari buruz, batzuk ez dire sentitzen oso identifikatute, ez? Eta orduen, hori hartzuna biderkatzi baita ere, ekarri dagoena, ondorio lez, ezen da, hori, ohitu garela sufrimendu hori ikustera, eta sufrimendu hitza gure agotan eukitera, baina ustu egin zaigula eraren batien zentzuz hitz hori alde berien, ez? Baina, hori, bakoitza bere sufrimendu mentala deko, orduen individualidade ulertu behar dagoz. Hau ez da konparatzienik txarto nago eta zuzauz ni baino hobeto batzuk asimilatzen dugu gauzak era batien eta beste batzuk bestien. Gero, azkenien premia handien dutenek pertsonak baita ere galtzen datela dire, ez? Eta inguen baita ere hori gertatu izan da. Eta eraiki dugu eraberien, hori hartzen horretan, soziedade oso asimetriko bat. Honekin bat dator adibidez zuek komentatu duzun egoera, ez? Nerabe eta umeetan, vulnerabilidadea areagoetu egin da, vulnerablea direz inherentemente, ez? Baina beraien vulnerabilidadea igo egin da, eta hauek jastatzen da biesen premia eta egoera oso berezia eta nire ustez nahiko larria da. Konfinamenduen beraiek baita ere, pairatu zabien horrelako egoerak, eta beraiek izan ziren gehiago ordaindu zabien poblazioa, ez? Baina gure geroa direzenez eta baita ere vulnerablago direzenez, nik uste dut ondino beraiek zaindu behar daguzela eta sozialki asko ere gehiago estimatu eta horrelak eta asko egon barko liratekela. Ikusten dugu, gero eta gehiago sintomatologia, adibidez elikaduran dela eta, baina ez dugu ikusten plan nazional bat, ez dugu ikusten ez dara bertakorik, ez dara. Adibidez, hori ez, gurekin inoz ez direz bildu eta profesionalekin ez direz biltzen Eusko Jaurlaritzatik, adibidez, edo gobernu nazionaletik ikusteko ze premia deko guzen eta zelan aldo guzen errekurtso-horiek areagotu, ez? Eta azken finean, bertatzen dena da zer da, osasun mentala ez da fizikoa bezain garrantzitsua, gutxienez nozio aldetik, ez? Gutxienez sozialki, eta bigarren mai batean geratzen da, eta ez dugu erreibindikatzen era kontundente batien, ez? Eta horrek ikatzen dauna, individualki eta sozialki ez eukitie, adasopia eta eukitie. Eta gero eta gehiago kostatzen ari zaigu, oneri buelta emotie, gero eta gehiago ari zaigulako, zulo hori ustutzen edo zulo hori handiago egiten. Adibidez, datu batzuk emotearren, gure gizartean dugu zutxera bera 5 psikologo 1.000 biztanlero. Europar Batasunak eskatzen dago edo gomendatzen dago goti 20, hau da, gudeko guzen, baino 4 aldiz gehiago. Beste komunidade batzu, adibidez Katalunian, Andaluzian, Valentzian, badauki baita ere psikologoak karreta primarioan. Hau da, mediko de cabecera edo pediatraren alguen badau psikologo bat, prebeniduteko gauzak eta inkluso nahasmen bat azten den momentu horretatik, detektateko eta badauz estrategia batzuk, eta gainera zientifikoki demostratu dauz, aplikatzen baditugu era oso goiztiar batien, ekiditu alditugula geroko nahazten pila bat. Guk ez daukagu arreta primarian psikologorik. Eta zeiten dabi arreta primarian, aldabiena, ez daukagu errekurtsorik, orduen zeiten dabi, farmakoen bidez, saiatzen direz interbentzioak egiten, eta horrek ikasten dagoena da, eta ikerketak horrela esaten dabi baita ere, kronifikatzi, ez? Nahasmen horiek ez baditu trataten farmakoekin, eta farmakoek ez dire betirako, kentzen duguzinien, kronifikazio fenomeno bat ateratzen da, ez? Eta hauek adibide batzu baino ez dire, nagusiak adibidez isolamendu asko zere gehiago egiten dabi konfinamentetik aurrera, lehendik txarto zaude, baina hotxe asko zere txarrago, eta hemen neurriak izin barko lirateke asko zere sozialagoak, ez? Eta alde horretatik, eta ja maitzen dut, badau, horan, esaldi bet, kiden artien oso esan da dagoena, eta da, paziente askotan ez dabila terapia bat behar, eta askotan etotzen jakuz terapia bat gu eskaintzera, baina behar da biena dela sindikatu bat, ez? Azkenien, badauz egoera sozioekonomiko nahiko
arrotz bat, eta horre egiten dagoena da, hori ez, gero eta jente gehiago egotie sufritzen. Baina sufrimendu hori ez da psikologikoa. Psikologikoa bilakatzen da, azkenien narreadoro bat ekartzen da horako. Behar da biena da, egoera sozioekonomiko hori horreri buelta emotie, eta probablemente sintomatologia klinikoa desagertu ingo litzateke ez. Baina, arazo pila badirez. Egun honen ospakizuna, 1982an hasi zen eta osasun mentalerako munduko federazioak bultzatu zuen osasunaren mundu erakundeak lagunduta. Urtengo leloa, honako hau da, osasun mentala eta ongizatea guztiontzat lehentasun bihurtzea mundu osoan. Gaurkoan Esti Linares eta Miguel Aizpuru izan ditugu solaskide eguerdiko magazinean eta horrela aritu dira entzun. Nerabe eta umeetan, vulnerabilidadea areagoetu da, vulnerabilia direz, evidentemente, baina beraien vulnerabilidadea igo da, eta hauen jasatzen da biezen premia eta egoera oso berezia eta nire ustez nahiko larria da. Nerabeen egoera ez dut ondo ezagutzen, baina orokorrean gizartean esango nuke, azken bola honetan pizka bat hasi dela gai hau debate publikoan sartzen, debate politiko instituzionalean bai, baina oraindik ere pauso txikiak direla. Bai egingo nuke desberdintasun hori, eta ulertzen dut guztiz nerabeentzako eta txikientzako mezu zuzena bidaltzea. Osasun mentala geroz eta presentzia handiagoa lortzen ari den gaia den arren, merezi duen lekua ematen diogun galdetzera atera da Iruñako erredakzioa, ikusi. Garrantzia dugu gaiarekin eta bidea handia da eta egiten behar du gauza pila bat, oraindik, bai. Hombre, pues se le podría dar más. Con todas las noticias que salen de todas las muertes que al final la gente no valora tanto lo que es la salud mental, no se le da tanta importancia. Y yo creo que sí tendrían que darle un poco más de hincapié, poner un poco más de hincapié en la salud de los demás, ¿no? Porque no todo es algo físico o si me voy al hospital porque me duele una pierna, sino hay gente que por sus cabezas rondan pensamientos que te dan escalofríos. O sea, hay que darle un poquito más de importancia, yo creo. Nik uste dut, geroz eta gehiago hitz egiten ari dira horri buruz, baino moda bat bezala, guztiok badaudela osasun mentala, baino gero ez dira facilitateak ematen, bazoaz medikura psikologo publiko batera adibidez, eta esaten dizute, badagola 3 hilabeteko espera lista bat, eta ezin duzula, orduan, pribatura joan barzara. Orduan, pribatura joan barzara eta ez bat badukazu dirua, ezin duzu ez ere egin. Sí, cada vez sí que se le da más importancia. Hace unos años se le daba mucha menos importancia, pero hoy en día pues cada vez está teniendo más lugar, está más respetado, está más visibilizado por todo el mundo y está más respetado. Ez, batez ere, nire ustetan, ez. Behar dugu osasun publikoarekin gauza pila bat egin behar dugu. Psikologoaren gana joan baduzu eta iaia ez dakiz zenbat denbora, hilabete pila bat zerrendetan eta orduan laguntza behar dugu denontzat. No, yo creo que lo pasan un poco más por encima, ¿no? O sea, igual el tema de servicios sociales, ¿no? Te dicen, te ponen un psicólogo, pero que no le dan toda la importancia que necesitan. Al final, si quieres recuperarte de algún problema mental que tienes, yo creo que al final tienes que irte a uno privado porque le da más importancia que los servicios sociales. Ordan ikuste dut, ez dizutela gauzak errazak jartzen horri buruz. Eta badago jende guztia. Bada fisioterapeuta bat bezala gorputzarentzako, berdina buruantzako. Ordan ikuste dut, gero eta gehiago egin behar dela eta mundu guztiari zabaldu eta normalizatu. Ez dut uste. Adibidez, psikologo bat behar baldin baduzu, oso zaila da hartza edo hilabete asko itxoin behar dituzu psikologo bat
edo laguntza hartzeko, eta diru gehiago sartu behar dute osasun publikoan horretarako. Nazioarteari begira, Errusiak azken orduetan Ukrainan egindako bombardeaketen ondorioz gutxienez 13 lagun hil dira. Errusiako indarrek azken hilabeteotako erasoaldirik handiena egin dute azken orduetan Ukrainan, eta esaterako ekainaren amaieraz geroztik aurrenekoz berriro bombardeatu dute Kiev hiriburua. Ukrainiako iturri ofizialen arabera, erasoaldiak kalte egin die herrialdeko dozena bat inguru azpiegiturari, eta gutxienez 10 pertsona hil dira eta 60 zauritu Errusiak jaurtitako bomben ondorioz. Joan den larun batean, Krimeako anexioaren ikurden zubiaren zati bat ondatu zuen leherketa batek, eta Vladimir Putin Errusiako presidenteak berak telebista bidez egin duen agerraldi batean ohartarazi du modu oso bortitzean erantzungo dutela baldin eta Errusiaren aurkako ekintza terroristak egiten badira. Ukrainak ez zuen bere gain hartu larun bateko erasoa, baina gertatutakoa ospatu zuen. Gaurko erasoen harira laguntza militar handiagoa eskatu dio Mendebaldeari. Gai zaldatuta berriz, aipatu dugu lerroburuetan ere, udako lehorteak eragina izan du mahastigintzan, aurtengo uzta espero zutena baino lehenago jaso behar izan dute, eta horrek baditu ondorioak Arabako Errioxako upategietan. Nerea Garziak azalduko digu. Udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat mahastigintzan. Aurtengo uzta espero zuten baino lehen jaso behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan. Hala ere, egoera oso desberdinak bizitzen ari dira mahastizainak haien baliabideen arabera. Kandido Beza upategi familiarra da, Villabuena Araba Eskuernagan kokatuta dago, eta familiako kideen artean aurrera eramaten dute. Upategi familiarra gara, lehen orain ja gero eta gutxiago, baina Arabako Errioxako eredua izan dena orain arte. Orduan mahatsabiltzeko bai behar dugu jendeak. Eskuz egiten dugu, gurdira botatzen dugu, eta gero ja lagoetara, andanetara. Hartzidura eta gero, mahatsa oinekin zapaltzen dugu. Zintzo upategiak berriz aurten ikaragarrizko aldaketa bizi izan du. Villabuena Arabako upategia zen eta oso txikia baita ere. Alabaina inbertsio handia egin du eta Guardian upategi berria ireki dute baliabide eta teknologia berriekin. Oraintxe heltzen dira traktorea mahatsarekin eta deskargatu egiten dugu tolban. Gero doa despalilladora batera, non banandu egiten dugu fruitua, mahatsaren fruitua, alde batetik eta bestetik raspon. Hori doa depositoetara, tanketara, eta horazten da fermentazioa egiten. Aldaketa izan da izugarria, izugarria eta hobera. Hemen nola ditugu makinaria berria, prensa berriak, ardo mota ezberdinak egiteko, ere bai, orain arte ezin izan ditugunak egin. Horrekin batera beste bereizketa bat aintzat hartu behar dugu, zigilua. Bi upategiak Arabako Errioxakoak dira. Ahatik, zoilik Kandido Beza Arabako mahastiak zigilu berriaren alde dago. Mahastizainek azpimarratu nahi izan dute, izen berri hori beharrezkoa dela euren nortasuna zaintzeko. Mendia eta Ebro artean kokatzen da. Horrek eragiten du eguraldi berezia, lur bereziak. Eta gero mahastien kokapenak, aldapatsuak, mahastiak txikiak dira. Dena eskuz egin behar izaten da. Azkenean, ari gara esaten gure nortasuna dela, gure mendeetako eredu bat mantendu nahi dugula. Eta aurrera jarraitzeko hilala bizikoa dela uste dugu guk bentsat, desberdintzea, diferentziatzea. Momentuz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin komertzializatuko da, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena atzeratu delako. Hala baina, hurrengo urteko uzta zigilu berriarekin kaleratzeko asmoa dute. Osasun sailak eta Osakidetzak
ordutegi jakin batzuen doikuntzak onartu dituzte astelehen honetan, lehen mailako arretan, baina puntualak direla adierazi dute. Atik eta kargua usten duen profesionalaren abstentziaren egoera konjunturala izan arte. Osasun sailak adierazi du abstentziak batez ere medikuaren bajengatik, oporrak eskatzeagatik eta baimen pertsonaleko egunengatik izango direla. ELAK, SATSek, LABek, SMek, Komisiones Obrerasek eta UGTek osasuneko mahai sektorialaren bilera utzi dute, sindikatu horiek salatu dute Osakidetzak uko egiten diola negoziatzeari, bai eta sindikatuek behin eta berriz proposatzen dizkioten gaiei buruz negoziatzeari ere, eta gai horiek zuzenean eragiten dietela langileen lan baldintzei. Ekonomia arloko beste ertz batzuei helduta berriz, 2023ko Espainiako aurrekontu orokorren proiektuaren arabera, pentsioak 2022ko batazbesteko KPIaren arabera erregulatuko dira, urtarriletik aurrera eta 8,5%ko igoera izango du. Hala ere, konpentsazio neurririk ezarri ezean, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitoratu du 6ko erosketa ahalmena galduko dutela. Hala, urriaren 15ean Madrilgo Kongresura eramango dituzte KPI errealaren aplikazioaren alde Hego Euskal Herrian jasotako 70.000 sinadurak. Aiara Durretak azalduko dugu. 2023ko Espainiako aurrekontu orokorren proiektuaren arabera, pentsioak 2022ko batazbesteko KPIaren arabera erregulatuko dira urtarriletik aurrera. Hala ere, Euskal pentsioen mugimenduak gogoratu du pentsioak batazbeste KPIaren arabera erregulatzeko irizpide aplikatzeak pentsiodunak erosteko ahalmena asko galtzea ekartzen duela. Azpimarratu behar da, hemen Hego Euskal Herrian, hain txikia izan da, 70.000 sinadura bildu ditugula. Hain zuzen ere, 2021an galera hori 3koa izan zen, eta 2022an konpentsazioen neurririk ez badago asko handiagoa izango da, 6koa alegia. Bestela esan da, 2 urten artean pentsiodunei erosteko ahalmena 10% murriztu zaie. Egoera horrela, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitu dute, eta benetako KPIarekin errevalorizatzea. Ia 5 urte daramatzate borrokan eta argi dute mobilizazioak berme onena direla helburuak lortzeko. Horregatik, Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak Espainiako estatuko gainontzeko pentsioen plataformekin batera manifestazioa egingo dute Madrilen urriaren 15ean. Madrilgo Kongresura eramango dituzte KPI errealaren aplikazioaren alde Hego Euskal Herrian jasotako 70.000 sinadurak. Zehatz, ikusita nola inflazio gora etengabean ari da, eguneratu behar dira pentsioak KPIren arabera. Lerroburuetan esan bezala, Jon Andere Gaina elikadura klusterreko zuzendaria elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Bere esanetan, inflazioaren gorakadaren atzean energiaren prezioaren gorakada dago, eta horrek eragina izan du elikadura kate osoan. Ez dakit. Erantzuna ez dakit, da ez dakigu. Ez jakin horrek kate osoan eragina dauka, eta danok dauz ikusten egia zer gertatuko den, edo nondik nora joango diren gauzak, eta ez dakigu. Egiz izateko, Putinen buruan egongo ete da, erantzuna ez dakit. Zergatik igo da hainbeste erosketa saskiaren prezioa? Igeztik ja ikusten genuen, energiaren prezio eta goraka zijoala, eta gerrakin, dana egin da
lurrera joan, ezta? Orduen, atzean dagoena da energiaren garestitasun hori, gazaren presioa, eta horrek eragin handia dauka beste negozio guztietan, ezta? Lehen sektoreari begiratuz, energiak presio alto izateak, ongarriak egiteko behar den energia garestitu indanez, ongarriak garestiagoa dira. Kasu askotan, ez dira rentableak ongarriak egiten dituzten enpresentzako martxan egotea, orduan sarratu egin dabe batzuk, beraz, demanda mantentzen da, eta oferta gutxitzen da, orduan presioak goraka doaz, ezta? Eta dana doa goraka. Horrek badako kriston eragina pentsuetan eta kate osoko prozesu guztietan, ezta? Orduan nik pentsatzen dut energiaren kostua dagoela horren atzian. Elikadura burujabetza izan du hizpide eta zaila deritzo hori Euskal Herrian martxan jartzea, izan ere ez dauzkagu ekoizpen handiak eta hemengo ekoizpenaren antolaketa ikusita oso zaila da elikadura burujabetza martxan jartzea, baina uste du bidea landu beharko litzatekeela. Kontsumoa oso anitza da eta jasangarriak eta osasungarriak izatea nahi badugu elikagai aukerak murriztu behar ditugula adierazi du entzun. Zelako lehen sektorea daukagun eta nolakoa dan gure herrialdea. Orduan, ez dauzkagu ekoizpen handiak. Estatuko beste leku batzuetan, bai badagoz, eta behar bada, pasan astean egon nintzen beste mai inguru batetan, eta esaten zen, estatu mailan, 89% ekoiztu aldala. Behar dan demandaren 89%. Baina hemen, ikusita nola antolatuta gauden, nolako adirezen ekoizpena, ez dut uste, bide bat hau, eta landu beharko zan, baina oso zaila da. Ikusi behar dugu bai, kontsumoa oso anitza dela, elikadura mundua oso produktu asko dago zela, eta nahi badugu jasangarriak izatea, eta osasungarriak izatea, eta aukera asko izatea, hor murrizten da gure aukera, ez da. Zentzu horretan dio begirada zabaldu behar dela, ekologikoak ez duelako zertan jasangarria esan nahi, eta nabarmendu du beren indargune nagusia kalitatea dela, ezin dugulako prezioarekin eta volumenarekin lehiatu bertako produktuei balorea eman behar baitiegu. Egunean zea, kontsumoko momentu ezberdinak daudenez, konsumitzaileak ez erabakiko dau, zer nahi duen konsumitu momentu bakoitzean, ez da? Egon aldira, momentu batzuk, eguneroko produktuetan, behar bada, presioak pisugiz egokiko dau bere erabakietan, edo beste momentu batzuetan, bertoko produktuak, kalitatezko produktuak, edo beste balore bat duten produktuak konsumitzeko preste gongo liateke, ez da, beste presio bat ordainduta. Orduan, oso komplexua da. Ez presioan, ez volumenan ez da gure lehia, ez da. Orduan, egin behar duguna da, balorea gehitu, berrikuntza egin, bertoko produktuei balore gehiago eman, eta bebai nola saltzen dugu zen, ez da. Ezagumendu hori edo marketing aldetik zelan konsumitzaileari esan bertoko produktuak nola ekoizten diren, da ez dela bakarrik presioa, ez da, zer daukan guzti horrek atzean. Egainaren esanetan, administrazioak lehen sektorea lagundu behar du bizirik iraundezan eta ezinbestekotzat jo du elikadura kateko legea betetzea. Horrez gain, azpimarratu du produktu onak egiteaz gain, kontsumitzaileei ahalik eta erarik hoberenean gerturatu behar zaizkiela. Sarritan, esaten da moduen, ez da, arbolak ez dau basoa alderantziz, ez dugula ikusten, ez da. Orduan, ikusi behar dugu, beriztu behar dugu, orain epe laburreko arazoak zeintzu diren, persioak eta margenak eta guzti hori, baina azkenean jasangarritasuna eta osasuna eta olako ardatz nagusiak ezin duguz burutik kendu, ez da. Eta nik uste dut, enpresei laguntzea konsumitzaileak eskatzen duen produktuak garatzea edo berrikuntza berriak konsumitzailearekiko begirada hori eukiz egitea garrantzitsua dela, ez da. Eta bebai, salmentak, ez bakarrik gauza produktu onak egin. Gai izan behar gara, produktu horiek konsumitzailearen gana ahalik eta era hoberenean eskuratzeko. Eta euren arteko harremanak landu, digitalizazioa, nola barneratu hori, jentea behar da.
bai lehen sektorean eta bai enpresetan. Olako aldaketak egin nahi baditugu, eta teknologia baldin badago atzien, behar dira, pertsona behar dira, bestela ez dago etekinek aterako. Orduan, erronkak ez dira errezak eta, hor dagoz. Gai izaldatuta Espainiako gobernuko 2023ko aurrekontuetan gastu errekorra izango da pentsioetan, izan ere 10 eurotik 6 gastu sozialetara bideratuko du Madrilek. Horrez gain, inbertsio handia aurreikusten dute azpiegituretan ere. Zehazki 650 milioi euro, baino gehiago inbertituko ditu aurten Espainiako gobernuak, Hego Euskal Herrian inbertsio gehienak garraio azpiegituretara bideratuko dira, eta partidarik handiena trenen azpiegituretara zuzenduta egongo da. Espainiako estatuko aurrekontu orokorrek 650 milioi euro baino gehiagoko inbertsioa aurreikusten dute Hego Euskal Herrian. Partidarik handienak tren azpiegitura bideratuko dira. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan 90 milioi euro bideratuko dira. Nafarroan aldiz aurrekontuen ia 70% abiadura handiko trenan finantzatzeko izango da. Diru gehiena azpiegituretara zuzenduta egongo da. Bada, Hego Euskal Herriko aireportuen kasuan, ia 20,8 milioi euroko inbertsioa aurreikusita dago. Tartean, 1,8 milioi euroko inbertsioa aurreikusten dute Nafarroan, eta horietatik 1,2 noaingo segurtasun operazionala handitzeko dira. Eta portuen kasuan, Bilboko portura 53 milioi bideratuko dituzte, ingurumen jasangarritasun eta energia alorrei lotutako lanak egiteko, kai mutur nagusiaren lanerako eta azeta bat kaia luzatzeko. Pasaiako portuan berriz ia 18 milioi euro bideratuko dira lonja berria eraikitzeko eta kaiaren edukiera handitzeko besteak beste. Bestalde Eusko Jaurlaritzari espetzen kudeaketa dagokionarren Sobietako kartzela berria egiteko 24,1 milioi euroko partida aurreikusi du Espainiako gobernuak. Obra zibila 2023 urtearen erdialderako amaituta egongo da, hori bai erabilgarri noiz egongo den zehazteke dago oraindik. Horrela, aurrekontuak eta azpiegiturak aipatuta bada besterik, esan bezala Espainiako gobernuak aurrekontuen zirriborroa aurkeztu du eta dokumentu horretan abiadura handiko trenaren lanak 2027an amaitzea aurreikusten dute. Horrek esan nahi du beste urtebeteko atzerapena izango duela, lehenagotik ere oso atzeratuta dagoen egitasmoak, izan ere azken aurreikuspenetan 2026 urtea agertzen zen lanak amaitzeko data gisa. Iragarpenak iritzi kontrajarriak eragin ditu Eusko Jaurlaritzan, etxebizitza herri lan eta garraioko sailburu Iñaki Arriolari logikoa iruditu zaio eta iragarpenak ez du ezustean harrapatu. Ekonomia eta ogasun sailburu Pedro Azpiazuren iritziz berriz, atzerapenen kateatze horrek erakusten du Espainiako gobernuek ez diotela garrantzirik eman Euskal Autonomia Erkidegoan inbertsioak egiteari. 118 milioi euro baino gehiago. Hori da hain zuzen ere Espainiako gobernuak astearte honetan onartutako estatuko aurrekontu orokorren proiektuan abiadura handiko trenaren obrentzat Hego Euskal Herrian erreserbatutako diru kopurua. Nafarroan aurreikusi da inbertsiorik handiena, 71 milioi euro. 72,8 milioi euro abiadura handiko trenarentzat dira, Iruñetik igarota Zaragoza Euskalia delakoarekin lotuko duena. Gainerako 8,1 milioi euro Europa barneko garraio sarerako dira. Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan aurrekontu proiektuak 51,8 milioi euroko inbertsioa aurreikusten du 2023an. Gehiena 34,6 milioi euro Euskal izenaz ezagutzen den abiadura handiko trena gauzatzeko erabiliko da, Gasteiz, Bilbo eta Donostiaren arteko loturan. 4,5 milioi euro Gasteiz eta Burgos arteko linearako izango dira, eta 2,7 milioi sarerako. Aipatzekoa da EAEren kasuan ez dela Nafarroarekin lotuko den konexiora bideratutako diru kopururik agertzen. Naiz eta urtean hitzeko programazioan agertzen den 400.000 euro erabiliko direla 2025an eta 2 milioi euro 2026an. Urte horretan abiadura handiko trenaren diru kantitateak 221 milioi euro izango dira. Bestalde obren amaiera 2027ako aurreikusi dute. Beste urtebeteko atzerapena esan nahi du horrek, eta Iñaki Arriola garraio sailburuak normaltzaio du. Bueno, sí, a mí ciertamente tampoco me ha pillado de sorpresa. Arriolak aitortu du 2027 urrun dagoela eman dezakeela, baina lanen zailtasuna aipatu du data hori jarri izanaren arrazoi gisa. Pues son obras muy complejas, hay que tener en cuenta de que es una obra que apenas toca suelo, ¿no? O sea, prácticamente se desarrolla entre túneles y viaductos y
en ese sentido tiene una complejidad muy importante de ejecución, ¿no? De encaje en el territorio, además hacerlo con el mayor respeto al medio ambiente, etcétera, ¿no? Entonces requiere mucho esfuerzo y mucho tiempo, ¿no? Edonola ere nabarmendu du bukaera gero eta gertuago dagoela eta abantaila handia izango dela azpiegitura hori erabili ahal izatea. Ordea energia eramateko azpiegiturez proiektu eolikoek zer esana izango dute aste honetan, izan ere Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean eraiki nahi den Piaspe proiektu eolikoaz azalpenak emateko batzarra eskainiko du Azpeitiko udalak bihar. Statkraft enpresa ere bertan izango da. Udane Arbeo. Norvegiako Statkraft enpresak bi parke eoliko eraikitzeko asmoa du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 92 milioi euroko inbertsioarekin. Azpeitia, Errezil eta Zestoa artean eraiki nahi dute lehena, Piaspe izenekoa, eta 32 milioi euro inguruko inbertsio eskatuko du. Proiektua gauzatuz gero energia 24.000 etxe ingururi emango diola aurreikusten da. Bigarren parkea Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute, eta itxaraz izena izango du. Piaspe baino potentzia handiagoa izango du, 54.000 etxe inguru hornitzeraino. Azken honek 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Testu inguru honetan herritarrei Piaspe proiektu eolikoaren inguruko azalpenak emateko batzarra ditu du Azpeitiko udalak. Astearte honetan Soreazu antzokian izango da bilera arratsaldeko 7etan hasita eta herritarrei hara joateko deia egin die. Erakundeak proiektua duen ikuspegi azalduko du bilkuran eta gainera proiektua gauzatzeko interes agertu duen Norvegiako Statkraft enpresako kidek ere emango dituzte azalpenak. Herritarren artean jakiteko gogoa eztabaida eta kezka sortu dela eta lasaitasun mezua helarazi du udalak. Gainera gardentasunez aritzeko duen konpromiso berretsi eta zentral eolikoaren proiektua aurrelanketa fasean dagoela adierazi du erakundeak. Bien bitartean batzarra baino ordu erdi lehenago 6:30 zentral eolikoekiko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Sainu Bizirik taldeak. Udaletxe aurrean egingo dute protesta mendiak ez industrializatu lelopean. Hezkuntza komunitateko eragileek legeak euskarazko eredu orokortu eta inklusibo berri bat jaso beharko lukeela uste dute. Euskalgintzaren Kontseilua, EIGE Euskal Herriko ikastolak, EIZE ikasi ELALAB eta Esteilaseko ordezkariek agerraldi bateratua egin dute gaur Gasteizen Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurreproiektuari ekarpena aurkezteko. Gutxiago duen horrengan baliabide gehiago jarri beharko direla derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean ikasle guztiek edozein jatorri edozein ingurunekoak direla bebi gaitasun horiek eskura ditzaten. Politika arlora salto eta asteburuan jaso direnei begira aipatu dugu lerroburuetan ere milaka lagun elkartu dira sare herritarrak presoi elkartasuna adierazteko Donostiako Ilunben antolatu duten jaialdian. Manifestazioa bukatu eta gutxira jendea pixkanaka sartzen hasi zen plazara, goizaldera arte iraungo zuen festari hasiera emateko. Ikusi jarraian nola igaro zen larunbata. Eta guztiok batera, bidean jarraitzea beharrezkoa dela konponbide hori gauzatzeko. Besarkada
abestiak, salbuespen lege honen jopuntu nagusi diren eta sufrimendua gehien pairatu duten senide guztiei. Betetzen aguaz, euskal preso guztiak etxerak hartzeko! Nafarroan berriz egia osoa ekimenak Espainiako poliziaren Iruñeko komisaria zaharra eta egungo Guardia Zibilaren kuartela memoria historikoko leku izenda ditzala eskatu dio Nafarroako gobernuari. Imanol Satrustegi historialariak azaldu duenez, frankismo eta trantsizioko tratu txar eta torturagune izan ziren biak eta horrela esan behar da publikoki. Badago aukera errepresioa edo giza eskubideen urraketak gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko eta orduan kontuan hartuta Iruñeko poliziaren komisaria zaharra, hau da Merindades plazaren eta Paulino Caballero kalearen artean dagoen gaur egungo gobernu delegaritza eta Guardia Zibilaren Galizia etorbideko kuartela, Nafarroako gobernua kargatu zuen txosten batean dokumentatuta gertatu zen bezala, 1960 eta 1978 urteen artean, 150 torturatu eta tratu txar kasu baino gehiago izan ziren bi espazio horietan. Emakume ijitoek jasaten duten diskriminazioa hausnartzen aritu dira egunotan Bilbon. Amuge eta Romi Berriak elkarteek antolatutako biltzar batean Euskal Herriko eta Espainiako estatuko dozenaka emakumek hartu dute parte biltzarrean. Noemia Maia Garzia Amugeko kideak azaldu digunez, genero antigitanismo kontzeptuaren bueltan aritu ziren eztabaidatzen, intersekzionalitatea ekarri zuten mahai gainera, sistemaren zapalkuntzen arabera handitzen dena azaldu du. Entzun. Besteak beste, genero antigitanismo kontzeptua hausnartzen aritu zineten aurreko astean, ura definitzeko lehen pausoak eman nahian, ez dakit ondoriorik atera zenuten? Bai, hor egon ginen saiakera egiten. Eta, genero antigitanismoa emakumea izateagaitik eta ijitoak izateagaitik jasatzen dugun arrazakeria eta diskriminazio espezifikoa da. Termino horri buruz, pentsatzen hasi ginenean emakumeak kongresuan, konturatu ginen oso konplexua dela eta zeharkatzen gaituzten indarkeri transistemikoak definitzea. Horregaitik, terminoari pizka bat bueltak eman genion eta azkenik akordatu genuen antigitanismo intersekzionaltzat definituko genuela. Eta, genero antigitanismotik abiatzen dela, baina sistemak aurrez aurre dituen zapalkuntza anitzen arabera aldatzen eta handitzen dela. Errealitate bat badelako, aurreiritziak aldatzen direlako, emakumeak izateagatik, ijitoak baina emakumeak izan da, desberdinak dira aurreiritzi horiek. Bai, emakume ijituak zein gizonak dugu aurreiritzi eta estereotipo ezberdinak. Biak dira larriak, baztertzaileak, bortitzak. Baina, guri emakumeei, lapurrak, zikinak, izurgileak, horiek dira, gurengan dituzten aurreiritziak, eta estereotipoak. Eta, estereotipo horiek gure egunerokotasunean, gure egunerokotasuna balditzatzen dute. Adibidez, supermerkatu batera sartu bezain pronto jasarpenak sufritzen ditugu. Eta, enplegarritasunean, laintokietan zailtasun pilo bat izaten ditugu, hezkuntza sisteman,
dira violentzia pilo bat jasatzen ditugunak. Aspalditik datoz, violentzia guzti horiek, ijitoen kontrako bazterketa eta aurreiritzi horiek aspalditik datoz, eta horren aurrean ez, memoria historiko propioa eraikitzea aldarrikatu duzue bertan ere, egin zenuten bilera horretan. Bai, ezin dugu giza eskubideen bidezko erabilera eskatu gure memoria historikoaren aitorpen instituzional eta sozialik gabe. Orduan, bueno, aldi berean, historia unibertsalaren zati da pentsatzen dugu eta horrela aitortzen dugu. Orduan, bueno, era berean erantzukizunak gain hartzeko, ariketa egin behar dugu eta ez errepikatzeko berriro ere historia eta konpontzeko bermeak ere bai. Dena den, gaur egungo egoera nolakoa dela zango zenuke. Antzeman duzue gorroto diskurtso horien gorakada bat azken aldian edo zein da argazkia? Bai, bueno, ikus telebistan egunero ez, eskuin muturrak gitatutako gizartekoan bat sektoretatik gorrotozko diskurtsoak areagotzen dute eta arriskutsua da gure herriarentzat diskurtso horiek. Eta, bueno, duela azte batzuk, zehatzago, Salviniren ministroak batek egin zen eta ikusi zen telebista guztietan eta mundu osoan. Eta, bueno, bertan ikusten zen, nola Italian emakume bat publikoki humillatuta izan zen. Eta, bueno, egoera hauek oso larriak dira eta erakundeak eta gizarteak zorrotz tratatu behar dugu eta horrekin moztu behar dugu. Eta gure herriaren aurkako edozein indarkeria mota eta gorroto diskurtsoek arbuiatu behar ditugu. Kultura arlora salto aipatu dugu lerroburuetan ere. Hernaniko udalak Ariak izeneko zine jaialdiaren lehen edizioa aurkeztu du. Hor azaroaren 3-tik 13 bitartean 13 film eta dokumental proiektatuko dira Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Herritarron begirada zabaltzeko eta munduan gertatzen diren eskubideen urraketak ikustarazteko xedearekin Hernaniko udalak Ariak izeneko erresistentzia istorioen zinemaldia antolatu du. Guk zinemaldi honekin fokua giza eskubide urraketa horien aurrean ematen dian erresistentziai eman nahi dieu. Erresistentzia antolatuei. Eta hortik dator zinemaldi honen izatea eta izenare bai. Zapalketa hauek eta Xabik esan duen bezala, hoien aurreko erresistentziak erakusteko, sentsibilizazioa sortzeko sinetxita gaude oso tresna potentea dela zinea, bai fikzioa, bai dokumentala, eta horregatik egin dugu apostu bat, zinemaldi oso bat guk antolatzeko. Zinemaldiaren lehenengo edizio izango da urtengoa azaroaren 3-tik 13 bitartean. Jatorri eta gai ezberdinetako 13 film eta dokumental eskainiko dira. Gai ezberdin asko daude, arrazakeriaz hitz egiten da orokorrean, hitz egiten da sexu eskubideez edo, bai abortatzeko eskubideez, edo baita ere Egiptoren kasuan bezala ez, jasan dituzten eraso sexualen inguruan. Dokumental bakoitzak ere bere baitan gai ezberdinak zeharkatzen ditu. 4 izango dira, euskeraz, eta besteak dira jatorrizko bertsioan azpitituluak gaztelaniaz. Hernaniko kulturarteko plaza feminista proiektatuko dira filmak, egunotan espazio hori zine areto bilakatuz. Proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldi eta mahai inguruak izango dira gaian sakontzeko. Espazio honetan biltzen dira udaleko kulturartekotasun, lankidetza eta berdintasun sailak, arloak, eta baita ere gai horien inguruan herrian lan egiten duten eragileak ere ez. Beraz, iruditzen zitzaigun eragile horiek baldin badira ez, erresistentzia zinemaldi hontan ikusiko ditugun zapalkuntza horiek salatzen dituztenak herrian, espazio hontan hemen behar zitzaiela baita ere oihartzuna erresistentzia historia horiei ez. Ariak zinemaldirako sarrera doakoa izango da eta interesa duen orori bertaratzeko deia egin die. Flores de la Llanura, Nuestra Libertad, La vida después del ISIS, Como yo quisiera, 918 gau, kalean Indestructibles, Aula tesia gainditu eta Ipar Basatia filmak ikusi ahalko dira besteak beste. Sitgeseko zinemaldi fantastikoko sail ofizialean aurkeztu da Paul Urquijoren Irati filma eta Donostiako fantasiasko eta beldurrezko zinemaren astea inauguratuko du ere. Filma 8. mendean kokatzen da Europan zehar kristautasuna hedatu eta sinesmen paganoak desagertzen direnean ikusi.
beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du, Ibarte honi zaiteko. Eko gazte zindateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte siresten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Argentinara salto euskal astea ospatu dute Argentinako Makatxinen 3 urtez ospatu gabe egon ondoren. 50 euskal etxetako kideak bildu dira ekitaldiz beteriko egitarauari ekiteko. Bertan izan da Marcos Tedin gure berri emaile berezia. Prestatu dugu hemen gaude ditzen den proiektu bat, bidaia bat izango dena, bidaia kulturala ditu dioguna, eta asmoa da, urrengo hilabetetan, Hego Amerikako euskal kulturarekin eta euskaldunekin lotura duten lekutatik pasatzea, eta hori kontatzea, sareetan, partekatuko ditugun bideo motzen eta edukien bitartez, kontatzeko hori, euskaldun asko gaudela Hego Amerikan, eta euskal presentzia oso handia dela hemen. Perfecto. Eta beste galdera bat da, zelan okurritu zaizue olako bidaia bat egitea? Pandemia garaian hasi ginen bidai luze batean pentsatzen, eta gero Iñaki graduondo bat egin zuen Mondragon Unibertsitatean, eta bere proiektu bukaerako lana izan zen hemen gaude proiektua aurkeztea. Orduan proiektu hori paperean geneukala eta bidaiatzeko ideia, esan genuen joan bar gara, Hego Amerikara eta bidaia egin. Perfecto, oso ondo. Eta azken galera, zelan ari zarete pasatzen, orain euskal astean? Ia esan, iritsi ginen Buenos Airesera, gero hona etorri gara, eta harrigarria da, alde batetik nola bizi duten hemen euskalduntasuna edo euskaldunak izatea, hori kultura, ekimenak dagoen, ez dakit, herri guztiak lan egiten du euskal astea egin alizateko, eta gero ere jendea oso jatorra eta oso irekia gurekin. Denek gonbidatzen gaituzte, beraien euskal etxeetara, hemen biltzen dira beste lekuetako pertsonak, euskal munduan ari direnak, eta denek gonbidatzen digute beren euskal etxeak ezagutzera, eta neduteara bertara joatea, eta jendea oso jatorra. Eta gaueko 10:00 aurrera gaur Kafes Bake txapelketako finalak emitituko ditugu Amaika Telebistako Joko Zelaian saioan. Kadete mailan Oier Ibarluzeak eta Daniel Sánchezek jokatuko dute elkarren aurka, eta gazteen mailan Eneko Odriziola eta Faben Ituarte lehiatuko dira, ez galdu Amaika Telebistan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Lorelei taldearen non zabiltza kantu berriarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak, gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, amaika.eu, satarian, bihar arte. Miragarrien diztiran ukendu lizunen lurrinean, ipurtargiaren loestian, eskutuan zabiltza hor nonbait. Lorelei, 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 Lorelei,